Bueno, nik ez dut ibiniko Josuk beste adorerik, baina horretan habla kalmau ez, zara bizitun duzuna gauza hauek eta azte zainean gelditzen ez dakizuna gane. Eta ondo, ni baina asko betuen gozuna, seguro. Bueno, esan bida lehen gota bat, Josuk esan dabena, Gipuzkoan eta Nafarroan gertatu zena, edo Nafarroan eta gero Gipuzkoan gertatu zena, esala berdin izan Bizkaian. Bizkaian hasiera baten aleginak izen bazian be, ba Frankoren edo militarren altzamendu horretan hasiera-hasieratik gelditzu zian moztuta eta Bizkaian mentzat esan izen beste munduko buruko minik altzamendua ba deseitzeko. Horretzik eta Gipuzkoan izen zana alegin iraultzaile edo iraultza egiteko alegin antzeko baten edo, bueno, antzekoa baino gehiago, izen zena Bizkaian horremesterik izan izen. Seguruena, Bizkaian Eusko Alderdi Jeltzaleak indar gehiago eukolako eta Gipuzkoan ez horren beste, eta Gipuzkoan, ba, berbada, eskerreko indarrak, ba, bestera batera jokatu ebelako, eta eskerreko indarren artian akaso, ba, anarkistak, batez be Pasaian, eta Donosti inguruan zeukaten indarrari esker, ba, alein juzialako, borixe, ba, iraultza sozial bat burutzen. Dinoan lez, ba, Bizkaian esan olakorik gertau, edo bintzat esan izen hain jartzua, ez da gitxi hori be, eta azira-aziratik, ba, matxinatu zienak dominegu bezan, eta edo bintzat alegin jubezian enkazu askotan, izen zian hor Durango aldian eta alegin, bueno, ordurako prestatute guazan errekete talde batzuk eta altzako ziala, baina Ondarruan edo izan ezik, esan izen beste munduko zer. Ondarruko bertako be, laster domine bezan Ondarrutarrak, Ondarrutar erreketiak eta lastu sartu bezan Markinako kartzelan. Baina, ezberdin izen zen Bizkaian eta Gipuzkoan, batez be Gipuzkoan Donostialdian eta baita be Eibarraldian, eta izen zen gehien bat, boixen, ba, Eusko Alderdi Jeltzaleak ba, batian eta bestian zeukan indarra etxik. Hasierako izen zen iraultza alegin hori, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak ba, ikusi bazenean, Eusko Alderdi Jeltzaleak desde lugu ezeguan iraultza horrekin bat, errepublikarekin bat izetia esan bat, eta beste bat zen iraultza sozial hori, ba, gitxienez anarkistak edo komunistak bultzatze bena horren alde inundik inore zeuan ez, eratzen hasi zian, eratu ebesan gudari taldiak, eta Gipuzkoan Loiolan eratu eben kuartel bat, eta hemen inguruan atxabaletan bebaik eratu eben beste kuartel bat. Baina, kuartel horretan egon zian gudarizak nabarmendu zian gehien bat, batetik ondasunak, elizak eta horretarik ondasunak RSI zan, eta gero behin fronti hona etorre zanean, fronte hori gotortzen. Geuza bata frentian gertau zena, baina frentez aparte gertau zena pe importantzea dauko, eta ganera hemen, ona etorreko danian frentia dana batuko dira. Ordurako, 1986ko hauteskundietan, 1986ko otxailaren 12an izan ziren hauteskundietan, nagusitu zian, estatutuaren alde eguazan alderdezak. Batetik eskerreko alderdezak, Frente Popularren bueltan batu zianak, eta bestetik Eusko Alderdi Jeltzalean eta Eusko Alderdi Jeltzalean. Hau da, gehiengo batek botuen moduzen estatutuaren alde eguazan alderdezari. Eta estatutua ja, gerri hasi aurretik, udar orduko ja, hasitzeguan eztabaidatzen. Eta Euskal Estatutua, ba, gerrarik egon izen espalitz be, ba, berba desain azkar, baina gabonetarako egongo zan eta eratuko zan. Eratzen eutzen ez, baina alandabe baino, udiak hartu banez, oporrak eta beste, estatutu gelditzu zan hor, ba, eztabaidatzeko eta amaitzeko egon. Baina, ordurako ja asko aurreratute guan. Gerriaz izanean, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak egmonarren errepublikaren aldeko berbia, hemen ikusi danez, eta gero Euskadi Buru Batzarra bertan, ustailaren 18an bertan, onartuta errepublikaren aldeguana,
Ezian, oza, bakotxaren modeluak ezirian bat, eta hor eztabaida bat sortuko dira. Baina, Gipuzkoan izango da, gehiago izango joko daue gerriak eztabaida sozialera, iraultza sozialera, eta Bizkaian ez da izango horrenbesterik, ba, batetik ez talako gerrarik izango hasiera baten, eta bestetik Eusko Alderdi Jeltzaleak indar gehiago daukolako. Eusko Alderdi Jeltzalea sartuko da Bizkaian defentza batzordean, eta defentza batzorde horretan ganera, nahitza izenez alderdirik indartzuenak oso, baina beren eragina handuz izango da. Eta da defentsa batzorde horrek egingo daben lana gehiago izango da ba, gobernu moderatu baten lan bat, eta ez horren beste gobernu iraultzaile baten lana bain. Da, hor batuko dira, baina alderdi guztiak eta bai sindikatu gabe. Gertatzen dana da, gerra ziren danago dagola egiteko. Eta aurretik da osan egitura guztiak hainkaz gora jundiala. Orduan, da josuk esan da benez, armarik ez dago, emoten dau harrigarria dela, baina momentu aretan bai Donostian eta bai Bilbon, Garellanon eta Loiolan egoazan soldauen armak, ezien horren beste, babier bada soldau askorik bezialako izango, eta ezebelako horren premiarik. Esan nahi doana da, gerra egiteko, eguan esan, gerra egiteko tresnen falta. Batez be, Errepublikaren alde guazenak. Eta gero, ganera, horrei lotu ezkero, erbestian ermak erosteko errestasunik inundik inore zegoela, errestasuna baguazan, baina trampan erositza. Baina berez, legez erosteko errestasunik ezegoela, izango da, problemarik handizena, Errepublikaren alde ongo diren indiarren problemarik handizenetariko edo handizena espada be, izango da, armarik barik egin eutzela gerran. Eta gero, ganera, euren artean ondo konpontzen ezienez, baino batzuk eguazalako ba, iraultza baten alde eta beste batzuk ba, ordena publikoa mantentzen alde eta batzuen eta bestien ikuspegitzak berdinak ezienez, euren artean ezien ondo konpontzen, orduan ekingo dutze ba, daukonak daukosena gordetieri eta ez banatzieri. Josuk esan da benez, gerra Gipuzkoan hiru satitxan edo banatu daiteke, batetik hasiera-hasieran, ba, Nafarrak heltzen dianean, Tolosa inguru horretara, Beasain Tolosa horretara, ja hori hartuko dabe Nafarrak, bueno, edo errekete Nafarrak eta Espainiako frankistek hartuko dabe hori, ba, ja, ustaila busturako, gero izango da, Bidasoa inguruan izango dan borroka hori, naiz eta eremuz zabalena ez izen eremu horretan izango da, bueno, eremu bera ez izen arren zabalena bai izango da importantiena Gipuzkoaren ondori, Gipuzkoa frankisten esku jausteko, ze horrek batetik eukon importantzi estrategikoa, ze behin Irun hartuta Errepublika, buen bintzat, Kantauri aldean dagoen Errepublikaren alde gelditu zan eremua, geldituko da erbestetik isolatuta. Hau da, Gipuzkoa, Bizkaia, Santander eta Asturias geldituko dira inguratuta, itxasos izan ezik ganerako guztiz inguratuta frankistez, eta laguntza bakarra helduko jakien izango da, edo aidez, edo itxasos. Aidez nekez, ze orduko abioiak zian bestekuak, eta ganera eguazan aireportuak eurape eskaza zian. Orduan, itxasos heldu, eltzeko modua itxasos heldu izango da, eta hori be itxasuan nagusizago zian, ez frankisten indiarrak, hortipe erasuak izango, zailtasunak izango itxue. Eremu hori, abuztua eta irailaren hasierako egunetan jauziko da, eta badinot, batetik, eingo da bena da, Errepublikaren alde gelditzen zen zati guztia isolatuta itxi, eta bestetik eraingo da bena da kalte moralaren aldeko kaltea ikaragarria. Gipuzkoa galdute ikusiko dabe askok, eta ekingo dutze, Gipuzkoa askok eta askok ekingo dutze iesera. Batetik Frantzia alderuntz, Ipar alderuntz, eta beste asko eta asko Bizkairuntz. Hau da, izango da,
Donostia jauzi, 1926ko irailaren 13an uste jauzi zala. Eta Elgoibar frankisten esku 21an hartu zuten, babitza. Gipuzkoa izan osua hartu eben, ba astebeten barruan edo 10 egunen barruan frankistek. Eta izen zan, batetik borrokak ezialako izen hain gogorrak eta borrokak ezien izen hain gogorrak, batetik erasua zelako handia eta bestetik aurre itxeko geuse zebelako ikusten aurre egiteko zian miliziano eta gudariak. Baina ez eben ikusten, batetik, ez eukilako bidan beste armarik, eta gero bestetik, aurretik hartu eben jipoi hori zala eta. testigantza badira, sasoaretakoak, nik erabili ditut bido iru testigantza, batetik, Alberto Naindia dauko beren dokumentazioen artian, eta berak idatzi bazan liburuen artian, irailaren 21an ustot gana markinan eguala, edo egun batzuk berandu heldu zala markinera ustot, etxekoa bizitatzera, eta hor ikusiko dau, esaten dau zelan, batez be Elgoibartik zelan jentia joian markinan untz, baina urekan, ehundak eta ehundak pertsona hasi ziela aldeten. Eta segurna izan izango markina Gipuzkoarrek gehien hartu ben arraza, espada be Durangotik edo berbada jente gehizu sartuko zen, baina markina, San Miguelen gora ionda, hor jente asko sartu zen, batez be Elgoibartarrak. Da gero badira beste testigantza batzuk eta ona ekarri duan honek ez ezaguna dienak Pedro Basalduak idatzioan liburu bat gerra estatutuen aurretik izen zana zelan izen zan danea testigantza gu importantia da ze Pedro Basaldua izen zan garai horretako Bizkaiko defentsa batzordeko idazkari jau da Bizkaiko gobernador zibilaren Jose Etxebarria Noboaren idazkari jau orduan honek kontat deitxunak aurrian ikusi zituna dira. Eta honek ontaren dauzate baterako, irailaren 24an uste dela, ondarrotarrak alde egin zutela. Ondarrotarrak eta mutrikuarrak esan zutela, bueno, hemen datoz, eta alde egin zutela, eta Bilbon zeutziela, baina zelan datoz, ez datoz da. Eta gero ibela barrero buelta ondarrora, eta efetibamente, anezeguan ondinok ezin zartu, ondarron uste zartu ziela urrezaren 6an, baina azte bete lehenago, neikusan bat ematek esatia inguru honetan badatoz, jentia galdeteko. Ikusi horrek zan nahi dau, zelako bildurreuan eta ze ordurako jakina zan frankisten errepresioa zala edo zelakoa. Ezian bakarrik, esamezak zabaltzen zianak, espadabe ja jentia ziurreuko hon, edo ziur zekizen, frankisten errepresioa ezala edo zelakoa. Eta ganera antolatutakoa ezala, ez bestien antzekoa. Bestia errepublikaren aldeko, errepublikarrek egin zuten errepresioa ebesan izen edo nolakoa, baina badira ez berdintasunak. Eta Josuk esan damenez, Nafarroan gerrarik egon ez da, 3000 gora lagun hil zituzten, eta gero Gipuzkoan sartu zianean, behin Gipuzkoan sartu zianean, Gipuzkoan izen zen errepresioa be, hain handiz ez pasan izen neurri handi baten izen zen jentik alde balako, baina alandabe izen zen eta daglanta, eta neurri handi baten prestautakua, eta aurretiz, prestautakua eta pentsautakua zelan egin, berbada ez horren besteko, ez berbada kopuruan, baina bai talde jakin batzuk eta talde, oza, zeintzuk taldetan jo eta zenbat eraino eta zelan. Eta hor da esate bateko, ez dira, ez da kopururik handu zena, baina esate bateko Hernanin hil zituzten abadien kasua, hori aurretik, Nafarroatik etorzean rekete buruzagitak prestautako errepresio bat izen zen, behar bada ez, hau eta hau eta hau, bueno, kasu batzutan bai, Aitzol hil zuten, Aitzol zalako, baina beste batzutan akaso ez pertsona izen abizen ez izen teuta, baina bai, bueno, talde honetan egurremon bida, eta orduan, talde honetan egurremon bidan ez, zeu ditu gaitzatzu. Hori jakina esan ez, eta ikusirik, bueno, zerreztasunez hartzen ari zian, Gipuzkoan, Donostian eta Irunen eta beste, jentiak egin zuena izen zen, alde. Eta baino, batetik da frontian gertatzen zena, eta beste batetik da horretan Madrilen, eta Bilbon, bertan momentu aretan gertatzen eguana. Eta gertatzen eguana zen, estatutuaren tramitazio guztia amaitzen ziarduten Madrilen,
eta batetik hori, eta bestetik Errepublika bera antolatzen hasitzeuan. Hau da, hasiera baten garrantzirik ez eutzen emon gobernu errepublikarra estatu golpiari, baina ikusi ebenian, bueno, hori ez ala Casares Quirogak esan zuen modura, bueno, los militares se han levantado y han ido a la cama, de loco zuzer, bueno, ikusi zutenian hori handia zela, bueno, baina hasi zian, ba, bueno, errepublika ganea, neurre handi baten goitxi bere torri zen, errepublikaren egiture guztiak, hori berrantolatzen, eta berrantolatzeko modu bat zen, berrantolaketa horren barruan importantia izan Errepublikako gobernua bera berrantolatzea. Eta horren ardura hartu zuen Alderdi Sozialistako Largo Caballero, Francisco Largo Caballerok, hau da, Alderdi Sozialistako eskerreko edo eskerraldeko buruzagiak, eta honen asmoa izen zen, ba, Errepublikaren alde guazan indar politiko eta sindikal guztia gobernu horretan sartzia. Horretan sartzen zen Eusko Alderdi Jeltzaleko ordezkariren bat gobernuen sartzia. Lehenengotan izango da, pentsauko da, edo bentsate idatzitza da, o, ba, Agirre izango etezan ministro, baina gero ba, elkarrezketak eta aurrera junda pentsau zen Irujo izetia, eta Irujo sartuko da sin kartera, esaten dana, ministro sin kartera, gero hartuko itxu beste ardura batzuk, baina hasiera baten izango da ministro utza beste ardurari parik. Horrez batera, eztabaidatuko da, estatutua indarrian jartzia, estatutuen tramitazioa burutzia, eta gero, estatutu hori indarrian jarri ondoren, gano, estatutua berezik izan behar batzik, gau, zintzen hauteskunde normalik egin, eta beste mila geuze guazen ez, enbizan, estatuto berezi bat, aurretik egin guazen tramite guztiak onartuz, eta gero hori indarrian jarri, indarrian jartzeko gobernu ateratu, gobernu horretako lehendakari aukeratu, lehendakari horrek gobernu guztia, eta beste horretan zihar duten, irailaren azkenetan, ze estatutua urrezaren batian onartu zen. Horretan zihar duten dinot, ba, Gipuzkoako Errepublikaren aldeko indarra goiti bere torri zianean. Irailaren 21an jauzi zen, astelenez jauzi zen Elgoibar, eta badinot, egun horretan, hasi zen, jentia, Bilboraino, honek basalduak dino, penagarretza zela Bilbo ikustia, zelan Bilbo guztia jentez kanpotarrez betezan, ez kanpotarrez zidalako, ez pabe, ze egoeratan etosanare guztia, da gero kontatzen dugu baita be, boixe, hori zala, dana zala, bape ban tolatu berik egualak eusia, orduan, inokezek izen noke moban agindu aldeteko, inokezek izen ezer, eta ikusten zan, eta frentetik eltzen ziren notizia zirean, ez dauku armarik, eta bialdi guri armak, eta bestetik ikusten zala kalietan, ba, hainbeste jente, ba, armaz betetakoak, eta batian falta, eta bestian sobra. Izen zan baita be, zuberte bat izen zan, horrek, josuk izan da benez, komitea no intervenzionek agindu ba eban, arma embargo egiteko errepublikari, dalen esan dudan ez, armak erostia, legez erostia, ezin esku bazan be, legez kontra, oza, legepian edo kontrabanduan edo estraperluan erostia, zazuetako berbia da estraperlo, estraperluan erostia oso erraza zan. Oso erraza zan, oso karestia izin arren, eta sarritxan agindua bat, eta mona bie inarren. Horretan ibilizirian, bueno, nik uste dut, aldarri guztiak eratu ebela lako batzorderen bat, edo hartu ebela baten bat, erbestera bialdu eta armak erostera, eta horren artiari izen zan bat, Portugaleteko edo Santurtziarra lezo eurreztieta, bueno, honek erosizituen hainbat fusil, nun eta Alemanian, ez, Txekian, eta nun digatarako eta Hamburgotik atara. Eta, baina, ez da inarritzekua, ze, ez da inarritzekua, horretxik, estraperluan erositzako armazia lako, eta urtearetan estraperlistak aberastu zian, baina moduz. Osa, Espainiako gerrara bialdu bezan, Europan eguazan, bestainik, tiro egin lehizen edozein trasto, eta sarritxan, ba, ez da genik, fusila bazan X-kalibrekua, fusila X-kalibrekua, eta kartutxuak I-kalibrekua, horretariko gasko bialdu bezan. Da, holako trampa asko egin zian. Baina ez eguan ez beste modurik erosteko
egiteko, bueno, ba, horretarako arma asko erosita, horniduzian, frente. Bueno, kasu honetan, esan olako trampan erosiarren, esan izen olako erosketa txar bat, lortu eben Azteka izeneko itxasuntzi bat Santanderren sartzia, hainbeste mila fusilekin, fusilorre banatu ebesan, batzuk Santanderrera, beste batzuk Asturiasera, eta beste partido bat Bizkaira bialtzia, Bizkaira bialdu bezan fusilorrekin ordurako antolatute guazan batalioiak ez kompainia batzuk ornidu bezan, eta kompainia horre bialdu bezan harineketa baten Markinera, Markinatik San Miguel ganera urten, eta hor trentia egonkortzeko. Ze, ikusten zan, edo uste zan, edo pentsatzen zan, egun batetik bestera, dana etorrela goitsi bera, eta Delburgok eta sotze ginebena Donostian, oza, geusatzeko izen zan, baina SBS-era egon zan, hori, egoera hori, benetan gertatzeko. Gelditzu zan frentia, hementxe, hasi Berritxun, eta Elgetaraino, atzera aurrera batzukin, eta, hoxe, Elgoibar frankisten esku, baina hortik Markina Errepublikaren esku, eta hor bizen bitxartian, horre honzian, azte bete ama bostegunez ikaragarrezko borrokak, zein egeiza hoein, hor hainbeste lagun hil zian, eta Lurdezek kontauko eusku hor eindiako desobierak eta batzuk, baina hor hil zian, asko, esate bateako nike honek gero kontako duzuen kasu horretako, bueno, kompainia horretako kasuan, ikusten dut, berregun mutil izango zian, gehienak gizona baino mutila gehizu izango zian, berregun lagun batu bazian frente honetan egun horretan, irailaren hogeta irutik, hogeta lautik aurrera, eguneko hogeten otamairu, otamalau, hil edo zauritu egin bezan. Osa, berregun, usto dizela, iruroita piku lagun, kompainia bi horretakoak, ba, ez da gamen dagoa desapuntata zeintzu zian kompainiak, kompainia bi horretakoak, gero, Sabino Arana batalioikua osatuko eben kompainia bi horretakoak, irurogeta zei edo zazpi, hil edo zauritu eibesan. Horrek, kompainia bi horretako, da ganerako kompainiak eta batalioi gabe antzeko baja kopuruak izan ebesan. Hor, hil zan jentia, asko, eta zauritu be, asko. Baina lortu zan, frentia egonkortzia. Eta frentia egonkortziaz batera, eta horretik lehen esan doana, ba, despatxuetan eta negoziatako estatutuen eta ondoren, eratu zan, egun batzuk geruago, hilaren zazpizan, urrezaren zazpizan, frentia egonkortu eta bizamonian ze, ondarrun, uste dute, ondarrun sartu zian, urrezaren zeizan, eta bazterrikara bertan egunia alduko zian kontizu, bazterrika ondarrun eta legitxo bitxartian da on hauso bata, eta hor gelditzu zan frentia, eta hor duan, egun horretan, Gernikan, Agirre eta beren zailburuak, ba, euren karguak zin egiten deutzen bitxartian, gelditzuko damen frentia, eta horrek nahizengo dago esan, behintzat, 6-7 betian, Eusko Jaurlaritzak, Euskal Herrian, edo behintzat, beren menpeguan, Euskal Herri izati txiki horretan, hau da, Bizkaian bakarrek, bueno, Bizkaian bakarrek ez, gero Gipuzkoa hartzeman, Eibar eta beste zatitxuren bat, Eibar eta Elgeta, eta gero Arabako iparraldian beste pare bat herri, horretan, leku horretan, engodaben lana. Eta horretxe de importantia, hemen izen zian, azte bete ama boste egunetan izen zian borrokak. Geuzatu alize belako, ordur arte, lantzen egin eutzen, Eusko Jaurlaritza berri hori sortzia, eta geuzatu alizen zelako, gero gobernu horrek aurrantzian egingo da bezan, beren lana guztiak. Bainot, laburtzeko, Gipuzkoa jauziko da, behin Irun eta Donostia jauzten dianean, zebez denporan, amarregun bueltan, beste azte bete amagoztegunean ekingo eutze, hemen buelta honetan, borrokan, egonkortzeko situazioa, eta
horrek geuzatu egonkortzen danean hemen frentia, horreak baliatuko da, edo horren bitxartez neikusengo da, frente hori, ba, ariketa 1937ko martxoaren 31 arte, Durangon bombardaketan hasi arte, ba, behintzat, Euskadi autonomo bat eratzeko, eta Euskadi autonomo horrek egin eban lan guztia, Euskadi behintzat eratzeko, ba, posible ingo dau hemen gelditziak. Baina hori egin zan, ba, hainbat eta hainbat lagunen ba, bueno, eriotza eta zauriekin. Baina bueno, horren bitxarte zein zan hori. Bueno, uste dute denporia mitxu dala, ez da.